Angelika San Martín naiz eta inguru gelan lan egiten dut, ingurumen hezkuntzako aholkulari moduan. Garapen iraunkorraren alde, eskolako agenda 21 programa garatzen dugu. Ikastetxeekin eta irakasleekin, biodibertsitatea, hondakinak, energiaren kontsumoa, garatzen dugu. Larrealde deia da partaidetza bultzatzeko. Ikusten dugu jendeak ez dela implikatzen irakasleen aldetik, zuzendaritzaren aldetik, implikazioa ikasleen aldetik ere, implikazioa handitu behar dugula. Eta deialdia izango da hezkuntza komunitateari gehiago implikatzeko. Dei honi ipiniko nioke umeen soinuak. Patioetan daudenean, jolasten daudenean, umeen irrifarrak, umeen soinuak.